Unai Iturriaga. Mila zorion Maialen, oiek bai bertzo eajak, eskerrik asko Andoni, personak dira izarrak, mil esker Santik Urutz Tim, Zumaiko sakristitarrak, egunkariko jendeai, babesa eta indarrak. Bi personek aipamena, behar dutela diost arrak, Igor Bertzo Gentelmanak, ta Josu Zabala Zarrak. Bat dut nire soinu banda, bestean ere bizarrak, eskerrik asko guztioi, ta gora guta gutarra. Ze polita, gorra. Ikaragarria. Bai. Itzela Andoni, txapeldun haundi batzera, txapeldunari zerresan, ole Maialen torera, amets joan tabernara, eta txampaina atera. Dardarka jarriko zendun, enekon osniko ziega. Zer eramango bagenu, beken biziak kalera, herri hau eramateko, betiko konponbidera. Hortarako lehen baldintza, falta direnak etxera, ea gurekin ditugun, hemendikan laurtera. Bukatu du, bere agurra ere, Zuzraik. Humorez, mezua ere jarriz bere bertsoan. Bai. Zorionak Maialen bertsoaren dama, txapelak irabazi duzure xarma. Gaur frogatu da hitza, dela gure arma. Beste zerk baino indar gehiago daukana. Tagu tantabana, itxasoan barna. Bakoitza doana zuek eramana, zor dizuegu olatu egin izana. Zor dizuegu olatu egin izana. Bertsozalea da, olatu da, da zua. Da, aipatu txarekin horrezi da berriz olatua. Berriz zene. Mila zorion Maialen, zortzigarren honetatik, baina nere eskerretan, enuke aztu nahi batik. Zati bana dute Mikel,
Alaitzi gorta Iñakik, kuadrillako ta lagunak, hor zaudetela badakit. Amari eta aitari, dena emateagatik, Manexi eta Izarri, musu bana oltzatik. Ta noski Maider ta Unai, zuek ez galdetu zergatik, nahi bada posible dala ikusarazteagatik, nahi bada posible dala ikusarazteagatik.